Ikasturtea hasi bada ere, ez pentsa jaiak bukatu direnik. Eta asteburu hau da horren adibide. Azteko, Latiorreko jaiak ditugu ostiraletik igandera, eta gainera egitarau oso biziarekin, gastronomia, kontzertuak, umentzako ekintzak barne, badaukagu adibidez Artziniagako antzinako azoka, oso herrikoia, oso parte hartzailea, aurten berritasun ugarirekin, Urduñan izango dugu, azoka, objektu zaharren azoka, Antigualdeko azoka. Izango ditugu ere partidak Okondon, Okondo Cup ospatuko dute larun batean, eta atxetako jaiak izango ditugu larun batean eta igandean, Goikiriako jaiak, Orozkon, ere, nahiko egitarau herrikoiarekin. Ez ahaztu, Hardcore Hits Cancer kontzertua ere izango dugula, minbizia duten aurrentzako dirua batzeko balio duena, punk eta hardcore kontzertua, larun batean Sorren Tabernan, eta ez ahaztu ere, larun batean Tertangako esparruan izango duzuela ere parapente topaketak. Eta asteburu amaitzeko, igande potentea nahi baduzue, gogoratu, artzain eguna duzuela Amurrion, egun osoko egitaragua, eta Orbekon ere izango duzuela, DJ emanaldia arratsaldetik aurrena. Besterik gabe, asteburu ona pasa eta gogoratu egitarau guztiak aiaraldea.euseko agendan topatuko dituzte.